Emakume bat jarri zait ondoan eta leiho ondoko aulkia berea dela esan dit. 61 bat urteko emakume afroamerikarra. Une batean pentsatzu dut utzik egeratuko zela nire alboko aulkia, eta bakarrik egingo nuela bidaia. Baina ez, nire aulkitik jaiki eta korridorera atera naiz emakumeari sartzen uzteko. Begiratu eta irribarrea atera zait, berak ere gauza bera egin du. Ateak itxi dituzte, hegazkina mugitzen hasi da. Abioiko zerbitzariak gerrikoa lotu dugun behatzen dabiltza. Aurreko telebistatzoan segurtasun neurriak ari dira azaltzen. Non dauden zabalmendu jakaketa. Berehalaxe, hegazkinaren kanpoko kameraren irudiak hasi dira ematen. Argi eta garbi ikusten da nola goazen pistara. Geratu egin da pista muturrean hegazkina. Argiak itzali dituzte. Zerbitzariak beren tokietan ezeri dira. Indarra hartu du abiotsarrak. Kamerak pista fokatzen du. Ikusi egiten da nola goazen abiadura hartzen. Nola aireatzen den hegazkina. Hodeiak. Itzali egin da kamera. Gertukoekin gomunatzen naiz hegazkinak airea hartzen duen une horietan. Badakik umekeria dela, baina beldurra sartzen zait barru-barrura. Eta neure buruarekin zalantza izaten dut. Zaindu helditu behar adina?